Egunon, gaur etorri gara Miramarrera, Euskal Herria Bilduren programa aurkeztu nahi dugulako, ekonomia eta ogasunaren atalari dagokionean. Programa luzea, zabala eta sakona da, ezagutzen duzue eta nahi duenak eskura dauka bai papelean, tresna informatikoetan eta interneten ere bai. Orduan nahi duen herritarrak xehetasun guztiak ikus ditzake. Baina orain labur-labur programa horren punturik garrantzitsuenak edo aipatzen saiatuko naiz. Batez ere hiru atal biltzen ditugu arlo honetatik: aurrekontuen politika, fiskalitatea eta finantza politika. Hiruetan neurri zehatzak proposatzen ditugu, baina batez ere eta lehenengo mezu labur hontan fiskalitatean zentratuko naiz. Fiskalitatea gaur egun kanpainan gai zentrala bihurtu da, garai zailetan baliabideak lortzeak garrantzi handia izaten du beti, eta horrela ari da agertzen kanpainan, bai Euskal Herria Bildutik eta baita beste talde politikoen aldetiken ere. Fiskalitateari dagokionean, hiru zerga nagusi jorratuko ditugu, besteak beste, pertsona fisikoen errenta zerga, eta proposatzen duguna da fiskalitate justua, ekitatiboa eta progresiboa edo aurrerakoia izatea. Ze esan nahi du justuak? Ba, justuak esan nahi du errentak ordaindu behar dutela bakoitzari dagokion neurrian. Ekitatiboa, maila berdineko errentak proportzio berdinean ordaindu behar dutela zerga. Eta progresiboa edo aurrerakoia izateak esan nahi du errenta altuenak proportzio edo ehuneko handiagoak ordaindu behar dituztela. Beraz, hori da jadanik egiten ari garena Gipuzkoan eta hori da planteatu nahi duguna pertsona fisikoen errentaren zergari dagokionean beste herrialdetan ere. Bigarren zerga garrantzitsua sozietaten zerga da, imposto sozietatez bezala ezagutzen dena, eta kasu honetan irabaziak dituzten enpresak edo sozietatek bakarrik ordaintzen dute. Beraz, irabaziak dituzten enpresa eta sozietateak gehiago ordaindu behar dute. Orain arte, ihesbide gehiegi dauzkatelako, dedukzio gehiegi dauzkatelako, eta hoiek murrizten joan behar dugu, enpresak eta sozietateek ere beraien ekarpena egin dezaten. Eta hirugarren zerga berria, nobedosoa nolabait, aberastasuna edo fortuna handiei buruzko zerga da. Dakizuen bezala, Gipuzkoan aurkezpena orain gutxi egin dugu, eta zerga honen baitan, milioi bat eurotik gorako aberastasuna dutenak, milioi bat eurotik gorako ondasuna dutenak, ordaindu beharko dute, orain arte ordaintzen zutena baino, gehiago. Baina ez gainea gehiago ordaintzea ez da helburu bakarra, baizik da, askoz era justuagoan ordaintzea, zeren aurreko ondasun zergak, patrimonio zergak, ihesbideak zeuzkan eta elusio fiskalerako aukera emate zuen. Aberastasun handiek oso gutxi ordaintzen zuten, arauak beak aurrikuste zituen zirrikituak erabiliz. Elusioaren bide horiek isten ditugu eta zerga berriak ez du elusiorako edo ihesbiderako aukerarik utziko. Egunon, labur esateko esango genuke Xabier Olanok aletu izan duela zenolako neurriak ditugun finantziatu alizateko, dirua izan alizateko. Eta nik esango nuke diru hori zertarako. Zin da helburua. Bai? Horen bai? Bai? Beraz, ikusi eta gero zenolako neurriak aplikatu nahi ditugun fiskalitatearen ikuspuntutik diru hori izateko, esan behar dugu zertarako. Eta lehenengo eta behin, gure lehentasuna da enplegua, enplegua sortzea. Hori da daukagun ideia nagusia, gure politika justizia sozialean oinarritzen delako, eta enpleguri gabe ez dago justizia egiterik. Beraz, enplegua da lehenengo neurria.
Beste, eta gero azalduko dut, beste neurriak izango dira osasun gintza, hau da pertsonen ongizatea, hori gure politikaren ardatza da, ziurtatu behar da mundu guztiak duela zeindua eta tratatua izateko eskubidea, ondoren aipatuko nuke hezkuntza, formazioa eta zerbitzu edukatiboak, eta lehentasuna da gure programan, etxe bizitza, zubirautza, elikadura zubirautza eta zerbitzu sozialak. Eta banan-banan esan da, esan behar nuke, enpleguari dagokiola baditugula neurri zehatzak enplegua sortzeko eta lana banatzeko. Lehenengo eta behin uste dugu dagoen lana banatu behar dela, 35 orduko lanaldia planteatzen ari gara, eta enplegua hitz egiten dugunean edo lana hitz egiten dugunean kontuan hartzen dugu lan guztia, ordaindu egiten dena eta ordaintzen ez dena. Lana banatu eta gero bilatu behar da nola sortu enplegu berria, eta horretarako planteatzen dugu inbertsio fondo bat sortzea ekonomia realari erantzuna emateko. Hau da, ikusi banan-banan zenolako beharrizanak dauden populazioetan, eta beharrizanei begira ikusi zenolako laguntzak eman daitezken enpresa txikiak, pimeak, kooperatibak, merkaltal arloan, eta lurralde horretan edo eskualde horretan dauden beharrizanak asetzeko hartu behar diren neurriak. Etxe bizitzari dagokiola argi ikusten dugu ezin dela inor bota bere etxetik. Orduan, plantatu egiten duguna da, etxeen jabegoa pasatzea entitate finantzieroetatik erakunde publiko batera, etxebide moduko bat izan daitekena, eta alokairu sozialak ezarri, ba, pertsona horiek manten daitezen beraien etxeetan alokairu sozial bat ordainduz. Hezkuntzari dagokiola, ikusi egiten dugu hizkuntza sistema duina, kalitatezkoa, unibertsala eta debaldekoa ezarri behar dela. Kontuan hartuta herri honek dituen behar izanak formakuntza aldetik eta herriak duen gizarte eredua eta horri zuzenduriko hezkuntza bat. Non inor ezten kanpoan geldituko baliabide ekonomiko nahikorik ez daukalako. Politika soziala planteatzen dugu zerbitzu sozialak emateko modu unibertsal batean, eta horretarako fijatu egiten dugu horizonte bat 2016koa debaldeko zerbitzu sozialak izan alizateko gizarte osoan. Eta osasun gintzari dagokiola oso oso garrantzitsua ikusten dugu osasun gintza, hain zuzen ere pertsonen ongizatearekin zuzenik loturik dagoelako, eta uste dugu lehenik eta behin oraingo sistema berrikusi behar dela, dauden burokraziak arindu behar direla, aseguratu behar dela, gizarte osoak, hau da, hiritar guztiek daukatela zerbitzu sozial kalitatezkoa eta debaldekoa, eta orduan gure lehentasunetariko bada enpleguarekin batera. Eta bueltatzen naz berriro enplegura. Enplegua da ezinbesteko lehentasuna. Momentu honetan, Euskal Herrian dugun langabezi tasa 11%koa da, Eustaten datuen arabera, PRA edo lanaren loturiko enkuestak esaten diguna da 11%koa dagoela langabezian, baina lanbideri begiratzen badiogu, ikusten dugu datu hori ez dala zuzena, 11%koa igotzen da langabezi tasa. Hau da, 14%koa lanik gabe daude. Eta gaztei begira ikusten dugu portzentaia igo egiten dela izugarri, 35%koa dago langabezian. Langabezia tragedia humanoa izateaz gain, oso garesti ateratzen zaio gizarteari. Batetik, pertsonek duintasuna galtzen dutelako. Gizarteak egindako alegin guztia gazteria formatzeko alperrik galdu egiten delako. Eta
ikuspuntu ekonomizista utz batetik ere, zergak jasotzeari uzten zaio, eta aldiz prestazioak eman behar dira. Beraz, jasotzeari utzi eta eman behar da. Beraz, ikuspuntu guztietatik, baina batez ere ikuspuntu humanotik, langabezia tragedia bada. Eta hemen aletu izan ditugu neurriak, zergen bidez eta fiskalitate progresibo baten bidez dirua jasotzeko, diru hori erabili egingo da lehenik eta behin langabeziaren drama amaitzeko, enplegua sortzeko. Hori da lehenengo lehentasuna eta hori da argi esan nahi duguna. Gure helburua ez da deudari begiratzea, gure helburua ez da fiskalitate berri bat ezartzeagatik, helburu zehatza dauka eta da langabeziarekin amaitzea, enplegua sortzea. Ahoztu gabe, noski, aletu izan ditugun beste neurri guztiak. Osasungintza zaindu, gure populazioa zaindu, hiritarrak babestu eta hiritarrak formatu. Beraz, hezkuntza, eskola txikiak, irakasleen partaidetza, intererlazioa eskolen eta guraso, irakasle eta gizartearen artean, hau da, sistema edukatibo propio bat gizarte eredu bati begira. Hori da helburua.